Bueno, lehenik eta behin gure babesa adierazi nahi diogu joan den asteazkenean 121 errepidean lanean ari zela hildako langilearen familiari eta baita ere haren lankidei, Asfaltos Biurrun enpresako lankidei. Aurten honezkero badirela 19 Nafarroan lan istripuan hildako pertsonak, hauetako gehienak prekarietate egoera larrian ari zirenak eta inolako segurtasun neurri egokirik gabe. Datu ofizialek ere esaten dute, nolabait Nafarroan prebentzioa ez dela egiten edo egiten bada paper hutsean gelditzen dela. Eta bueno, hori gertatzen da, enpresei asko zerrentagarriago ateratzen zaielako, nolabait legea ez bete eta isunak ordaintzea, benetazko prebentzio eta segurtasun neurriak hartzea baino. Orduan gure galdera da, egoera horren aurrean zer egingo duen Nafarroko gobernuak, orain arte bezala segituko ote duen nolabai patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo berriz ere langilei dei egingo ote dien arduraz jokatzeko, ez beharrei aurre egiteko gaia, nolabait ardura kontua izateaz gain, borondate kontua ere badela, eta zentzu hortan eskatzen duguna da Lan Osasun Institutoko eta Lan Inspekzioko plantillak bikoiztea, Nafarroako enpresetan ematen diren segurtasun eta lan baldintzak, eta batez ere administrazio publikoak berak azpi kontratatzen dituzten obrak eta lanetan ematen diren baldintzak behar bezala kontrolatzeko. Nafar gobernuak esleitako lan batzuk dire, eta bai azken lan eriotzaetan eta bar salatu dugun moduan bai enpresak, baina baita instituzioek baduten ardura ere, ez dutelkoz benetan bitartekoak paratzen enpresei behartzeko bete araztera arauek, kasu honetan zehazki ardura are handiagoa da, erran bezala Nafar gobernuak esleitu dituen lan batzuk direlako, eta gainera are makabroa da ba berez direnean lan batzuk Nafarroko puntu beltz den N121 errepidea, hoiek gutxitzera edo hoiek ekiditera bideratutako lan batzuk bertze bizi bat erami dute aintzinetikan, eta hori onartezina da, eta bertze buelta bat are larriagoa bilakatzen duena egoera honek da, gorpua hor bertan egonda estalita 100 metro eskasetara, lanak aintzinera segitzen zuten, ezer gertatuko ez bazen bezala, lan pedagogiko bat egin behar dela, eta hau ez dela normaltasuna. Lan istripuak ez dire normalak, eta tamalez aurten eraikuntza arloan ematen ari diren heriotza kopurua, bai erorketak eta bar, ekidingarriak denak modu agitz sinplean borondatea egongo bazen, normaltasunaren barrenin sartu dire, paisaiaren zati bat izango baziren bezala, eta asteazkenean heriotza egondare lanen segitu izana horien adierazgarri bat da, eta modu berean salagarria.